Kaixo, lagunok, Andoaingo Garate estudioan gaude, eta Irrien Lagunen abestiak grabatzen ari gara. Kutsi, Marilutzi, kaixo txorizo planplonak, urteko bizipenak eta sentimenduak jasoko ditu disko honek. Bai, maitasunez ikastenera ez delako sekula azten. Eta oraintxe bertan erakutsiko dizuegu nola ari garen grabatzen. Hori da, trompeta, trikitixa, Bateria, denetarik. gitarra. Bai, Orain ikusi nahi dituzue, gure lagunak azitunak eta babarrunak. badakizue, gaur Ibiazabalgo lagunekin gaude. Ogitartekoa, bazkaltzen ari dira. Guazen barrura, espero dugu zuen guztoko izatea, zuentzat maitasunez egin dugulako. Sekretoak erakutsiko dizkizuegu. Baina ezin hori kontatu. Guazen. Kaixo, txorizo planplonak! Irrien lagunak garagu. Irrien lagunak garago. Aur gazeta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi dugu. Irria egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Elkartasuna da, etorkizunaren ACBC. Gure indarrak batuz eta irri egiten ikasiz. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Abeslari, ipuin kontalari bertsolari. Zu sudur korre, Euskal Herri, Euskal Irri. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Aur gazeta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi doko. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako.